Portu Zaharretik Aixerrotara. Ibilbide honek Algortako Portu Zaharretik abiatu eta Aixerrotara eroango gaitu. Bidean leku interesgarrietatik igaroko gara. Erriberamune, San Nikolas Ermita Zaharra, Genaratxu, Askana, Usategiko Parkea, Abasota, Arrigunaga eta Aixerrota. Portu Zaharra, dudabarik, Getxoko erreferentzietako bat da, bisitari ugari hartzen duen lekua. Gaur egun arrantzale profesionalik ez dagoen arren, garai bateko itxura gordetzen du. Arrantzaleen etxe txikiak, hormazuriak, kale arte estuak, lehenagoko bizimoduaren arrastoak non nahi ageri dira gaur egun ere. Algortako portua lekua proposean egon arren, ez da portu garrantzitsua izan, ez ditu horretarako ezaugarri egokiak. Sakonera txikia, babesonik ez. Hala eta guztiz ere, nekazaritzaren osagarri moduan hasi zena, lanbide bilakatu zen inguruko batzuentzat. Dena den, bada aipatu beharreko kontua. Gainerako portuen aldean, pilotu edo leman ugari izan zen Algortan. Gaur egun, Algorta toponimoak gune zabalagoa adierazten badu ere, garai baten portu inguruari esaten zitzaion horrela. Eta Alango esaten zitzaion, gaur egun Algorta moduan ezagutzen dugunari. Badakizue nondik datorren Algorta izena? Beste batzuen artean, badau teori bat, dinoena, Algorta dela lehengo elementu hori, eta bestea da korta edo gorta, bizkairaz gorta. Gorta ez da ukuilua esaten duguna gaur egun, ganaduak eta gordatze lekua, hori ere zen leike, hori dino teoria batek. Baina itxura danez, korta zan, ganeko gorta bezala edo, zan, ganaduak berez batzeko esparru moduko bat mendialdean egoten zana eta erderaz zel esaten jakon, eta orduan berez eremu horri esaten jakon, alkorta. Segurazki, basterarriak edo, mugarriak, arriskoak izango ziren, normalean bezala, eta horri esaten zakon alkorta. Alkorta edo algorta. Portuko plazaren ondoan, etxetxu dago. Itsasora ateratzen zen eraikina da, eta atarte irekia du. Eraikin honek funtzio ugari bete izan ditu. Entzun. Denetario izan da klub soziala modukoa, ezta? Une batean izan zen kofradiaren egoitza, izan zen beko partea egoteko neguetan eta eguraldi txarre egiten duenean, eta bai lanak egiteko bebai, eta izan da gero lemanak egiteko bere ikasketak, hori bitxikerie bat da, hemengo arrantxalea izateko ez zuen balio, merkataritzarako ez da ere, orduan bere espezialitatea izan zen lemanak esaten da, izango da piloto edo orengo kapitainak edo alako zerbait. Etxetxuren ondoan dago, Erriberamuneko karela, portuko eskaileren goiko aldean. Arrantzaleak eta marinelak biltzen ziren hemen, izan ere, itsasoa ikusteko begiralekua proposa zen. Bertan daude, garai bateko bizimoduaren adierazle diren arrantzalea eta sardina saltzailea. Gaur egun ere itsasoari begira. Portu Zaharrean, aipatu beharreko beste toki bat San Nikolas Ermita Zaharra da. Kofradiako marinelek sortu zuten eta dokumentuetan 1624an agertzen da lehenengoz. Gaur egun, bere funtzioa galdu duen arren, garai baten, tarte labur batez, parrokia ere izan zen. 1948tik aurrera, funtzio asko bete ditu. Kartzela, biltegia, etxebizitza. Portua atzean utzita, metro gutxira Genaratxu esaten zaion ingurura helduko gara. Hemen, tertziarioko arearriak aurkituko ditugu, orain 50 milioi urte sortutakoak. Harriotan, zulo bitxiak ikusten ditugu. Antza denez,
Harriaren barruan zegoen burdina, itsasoaren, haizearen eta beste eragile batzuen indarrez, harria bera baino arinago igatu edo erosionatu zen. Horregatik ikusten ditugu burdinak utzitako tafoni izeneko zulo horiek. Aurrean dugun bidezidorretik joan da, Askana deritzon parajetik Usategira helduko gara. Leku ederra aurkituko dugu hemen Bilboko Abraren bista ikusgarria gozatzeko. Bilboko Abra, sasoi baten, 20. mendeko 80ko hamarkadara arte, Europako ingurune kutsatuenetarikoa zen. Industria ugari zegoen Ibaizabal ibaiaren ezkerraldean eta lantegi horien hondakinak uretara isurtzen ziren. Gaur egun kutsadura horren aztarnak Getxoko hondartzetan ikus daitezke. Begira zer gertatzen den Imanarria areara hurbildu ezkero. Azpitik pasatuko duzu Imana, bale? Zer gertatzen den. Ikusgarria ez da? Hondarrarekin batera, burdina arrastoak daude eta horiek dira Imanarriak erakartzen dituenak. Zorionez, agintariek arazo horri konponbidea emateko erabakiak hartu zituzten, eta gaur egun Abrako biodibertsitatea apurka berpizten doa, eta era askotako landareak eta animaliak aurkituko ditugu. Ibaia, Nerbio ibaia oso kontaminatuta zen, baina orain ja pizkanaka ondo dau, eta bueno, alga asko dago, bai berdea, bai marroiak edo agarrak, bai gorriak, eta arrain asko, karramarroak, muizkuilloak, denetarik bizitzen dira hor alga artean, eta algak oso garrantzitsuak dira, ze lehen pausua da bizitza etortzeko. Noski, argi dago, plentxan aldean edo hortik garbituagoa dago, hemen baina pizkanaka hemen bizitza ere sartzen ari da. Eta ez da honena oraindik, baina urte batzu barru izango da ia lehen bezala edo. Horrez gain, orain jendeak hondartzetan disfrutatzeko aukera ere badu. Usategin, garai baten, gotorlekua egon zen. Kostaldeko herriek euren lurraldea babesteko ardura hartu beharra zeukaten, itsasotik erasoa jotzeko arriskua zegoelako. Askotan ez zekien jendea, ez zekien ondo zer zen pirata, zer zen merkataria eta zer zen. Orduan, defentsa beti izan da gauza garrantzitsua. Baina normalean herriak berak egiten zuen bere defentsa. Eta ez egoen beste potere bat hori antolatzeko. 17. mendean, ordea, aldaketa handi bat egon zen eta senyoriok hartu zuen defentsa behintzat paperetan, ze gero egia da nahiko desastrosoa izan zen. Baina fuerte asko, gotorleku asko sortu ziren kostaldean, bai Ondarroatik Muskizera, ezta? Eta getxon 5 egon ziren momentu batean. Horietatik zaharrena, behar bada garrantzitsuena, Usategikoa izan zen. Bere gainean egin zuten gaur egun ikusten dugun parkea. Itsas bazterretik jarraituta, Arrigunaga hondartzaren goiko aldera helduko gara. Paraje honetan, Aldauri etxe dotorea aurkituko dugu. 20. mendearen hasierakoa da, 1924koa. Garai horretan, estilo ugari sortu ziren, euren artean neo-euskalduna deritzona. Bertako arkitekturaren elementuak eta ezaugarriak hartu eta eraikin berrietan txertatu zituzten. Baina beste estilo batzuen ezaugarriak ere nabarmenak dira. Kasurako, leihoetan estilo ingelesaren eragina igarri daiteke. Aurrera eginda, Arrigunaga hondartzara helduko gara. Hondartzak inguruan zegoen baserriaren izena hartu zuen. Baina hizkuntza gauza bizia izanik, izen berak emaitza desberdin bi izan ditu. Hondartzaren ezkerraldeari Areatxu esaten zaio. Eta beste aldean, garai baten gotorleku izandako eraikinaren hondakinak daude, skate pistarekin bat eginda.
Bi izen dagoz, Arriguna da izen, gehien zabalduen dabilen izena, eta horren jatorria da hor aldamenean egon zen, hor bertan egon zen baserritxo bat, alde etxe bat, Arrune izenekoa, Arriguna gertzen da dokumentazio sarrean, da Arri gune lekua, orduan Arrigunaga, ez da? Arrien lekua bezala, ez da? Eta orduan, kuriosoa bada ere, hondartzak, izen hartu zuan, Arrigunaga izenarekin gehatu zen, hondartza, eta baserrixak mantendu zuan izen sarra, ez da? Ahoskera bertako ahoskerarekin, Arrune. Gaur egun sarrek eta Arrune, gero Arrunez, txarto esan da edo, erderan eraginez, baina Arrune eta Arrigunaga, horre honzan berizketa, baina jatorrian leku izen berbera dago. Eta gutxika, ia konturatu barik, Aixerrota ingurura helduko gara. Hauxe da Getxoko eraikin ezagunenetarikoa. Bere izenak ederto adierazten duenez, Aize-errota izan zen. Gaur egun, beste zeregin batzuetarako erabiltzen den arren. Aixerrota kasu bitxia da. Bizkaian, 11 errota daude, guztiak ur errotak, ibai errotak eta gutxi batzuetan marea errotak. Horiexek izan dira arruntenak. Baina 18. mendean lehorte handia egon zen, eta ur eskasiaren ondorioz, jendeak irina egiteko beste modu bat bilatu behar izan zuen. Hori zelata, urte horietan, Bizkaian haize-errota batzuk egin ziren. Getxokoa Edmundo Oxi izeneko irlandar batek egin zuen, eta 1787 arte martxan egon zen. Dirudienez, gaur egun duen itxurak ez du jatorrizkoarekin zerikusirik. Dena den, ezin ukatu benetan ederra dela. Eta, itsasoak lehorra lastantzen duen paraje ikusgarri honetan amaitzen da gure ibilbidea. Zatoz, bazter maitagarri honetara, ez zara damutuko.